Astelen azkeroztik jotake ari dira Urumeako autobidepeko gune honetan. Ondoan dago aspaldidanik Astigarragako errumaniarren asentamentua. Errumaniaren asentamenduan egoera pixkat hobetu nahian eginda ez, batetik. Gero baita ere ikastaro bat izan da, bioeraikuntzako ikastaro bat. Orain arte ohituta egon gara eraikuntza modu baten ulertzen, adreilua eta hormigoian egindako eraikuntza, eta beste modu bat egiteko aukera ez. Marko Aresta arkitektoa da irakasleetako bat. Buztina, lastoa eta uran astuz peso edo adobe egiteko masa egiten ari da. Lasto gehiago edo gutxiagorekin beharren araberako adobe mota desberdinak egiten ari direla azaldu digu. Adobes más livianos que llevan más paja, adobes más fuertes que resisten a cargas del techo. Ikasletako batzuk bioeraikuntzan interesatuak dira, ofizioz edo afizioz, baina errumaniarrei zuzendua era berezian. Pozik ikusi ditugu. Aprendemos muchas cosas y es un curso muy bonito para nosotros. Sí, aprender mucho. Errumaniarrentzat areto nagusi izango denaren egitura egina dute dagoeneko. Oinarrian pneumatiko birziklatuak legarrez beteta ari dira jartzen. Hormak lastozkoak izango dira, lurrezko morteroarekin estalita. Bioeraikuntzarako profesionalen elkartea izan dute une oro laguntzen. Tren lasterrarentzako trenbidea egiterakoan ona etorri beharko dute gaur egungo asentamentuan bizi diren errumaniarrak. 2017ko maiatzera arte bizi ahal izango dira toki honetan.